Kaixo, hau euskeraldiko bizipenen bigarren bideoa da. Gaur asteazkena da, azaroko 28, atzo ez nun grabatu, ze pixukidea etxentzion eta norbait etxene onda ez zait gustatzen grabatzea. Orduan gaur egingo atzoko eta gaurko egunan laburpentxo bat. Atzo aste artea goizen Leioako kampusa junitzan lanea, eta aurreko bideoan esan bezala, laneko kontuk euskeraz izaten dira. Así que hoi euskeraz izan zan. Hortaz aparte, gizarte zientzitako kafeterin gozaldu nun, eta kafetegi hortan badago kamarero bat, urte pila bat damakizkina Leioako kampusen, nik kazetaritza ikasi nun garaien han aitzezan kamarero bezala, eta orduzkoztikan ezagutzen dut. Eta justu atzo ez nun behakin gehiagitzein, oso okupatuta zeolako, baina bai pentsatu dut, urrengo baten, juten naizen urrengo baten, lasaiago baldin badao, behakin pixka gehiagitzein nahi detela, ze normalen gazteleraz hitz egiten dut, ez daki euskeraz, baina esango nuke zerbait ulertzen dula. Edo, behintzat gauza sinplek, zerbait eskatzen balin baiozu, edo egunon, eskerrik asko mesez, eta olakok bai. Baina ez naiz oso ondo guatzen, eta uste dut, leno, oindala urte batzuk, bai hitz egiten niola gehi euskeraz, eta pixkanaka, ja erabat dena gazteleraz itea pasa naizela. Orduan, pendiente gelitu zait, urrengo baten juten naizenen, euskeraz hitz egitea zerbait, eta berzen bat ulertzen duen, eta zenbat ez, behidatzea, ikustea. Hoi goizen izan da, eta gero atxalden, kafe bat hartzea ju naiz, aurrekon bezala, orduan, ezer berezia ez, eta gero psikologoan gana ju naiz, eta psikologoakin ere euskeraz hitz egiten dut, eta hau bai iritzu zait importantea, ze psikologo baten bila hasi nitzanean, nik behintzan neukan baldintza bakarra, zan euskeraz jakitea, ze ni ez naiz baten eroso sentitzen, neri buruzko gauzei edo nere kontu kontatzen, euskeraztan hizkuntza baten oso arraroa ite zait. Eta hoxe, hoi izan da atzoko egunak emantzun guztia, gero kontatuko izuet gaurkoa zeoain pote bat hartzean ijoa, gero arte. Oain bai, oain asteazkeneko laburpentxoa ingo izuet, gaur goizen frantseseko klasea aukiet, frantseseko klasea ju naiz, eta egia esan sorpresatxoren bat edo beste bai izan da, ikusi ditut txapa batzuk eta ilusioa indiate. Klaseko batek adibidez, banekin euskera ikasten naizala, eta bai tarteka behakin euskera zerbait itzen izan dut, baino normalen, gaztelera ziteko itura baneukan behakin itzeiteakon. Eta gaur ikusi dut belarri prest txapa zeukala, eta kriston ilusioa indit, eta gainea behak esan dit, erakutsi dit txapa, eta esan dit belarri prest zala, eta ania hobizi, orduan, hemendikan aurrea badakit, behakin behintzat euskera zitzen behar detela. Eta hortaz aparte, lehen grabatu duten mezutxo bat utziko izuet. Etxen nago, kirol pixkatiteko asmotan, pixkat, ezer askoik ez, baina behintzat ipurdia pixkat moitzeko. Eta guatu naiz aurrekon Galder Izagirrek Twitterren jarrizun txio ontaz. Galder Izagirre ez, Gaizka Izagirre. Nik etxen zerbait diteko, kirol pixkatiteko YouTubeko bideok erabiltzen ditut, YouTubeen dauden etxean egiteko moduko rutina hoitako bat jartzen dut, eta ordu erditxo baten, hoi segiz aitzen naiz. Eta hoxe, guatu naiz Gaizkaren txiontaz, ze, gustatuko litzaiake olako rutinaren batzen bideon bat egotea euskeraz, eta ez dago, orduan, aprobetxatu nahi dut euskeraldia eta aprobetxatu nahi dut bideo hau hemendik deialdi bat egiteko. Aber norbait animatzen dan, etxean egiteko moduko hola errutina errexen, bideoren bat iotzen euskeraz. Bale? Ala gero arte. Eta jazta, hoi da gaurko eguneko guztia. Benga, gabon! Ta bizipenen bigarren bideo honekin bukatzeko, osteguneko gauza bat komentatu nahi dut. Justunan gana ju naiz, galtza batzuk konpontzeko, eta ikusi dut, aten jarrita zeukala euskaraldiakin bat egiten dula, eta gero beak belarri presten txapa zeukan jantzita. Oso sorpresa polita izan da, ze beti gazteleraz hitzein izan dut beakin. Orduan, euskeraz hitzein diot, beak gazteleraz erantzun dit, euskerazko hitzen batekin, eta elkarrizketa elebiduna aukideu. Orduan, hemendikan aurrea badakit, behai behintzat euskeraz hitzein behar diotela. Eta hoxe da dena gaurkoz, urrengo bideo baten, gainontzeko esperientziak.